Da, bueno, lehen egon garazaten orduan, hori letxero ibilzarala eta kantinek zema litrokoak ziren? Ba, lengo astorno baten genuen, 12 litro edo, 12 litrokoak, larran diek bez. Astoari aparejuek emiten jako zen ez da? Bai, aparejuek. Zelakoak ziren? Zestoak az. Bai, hor txartu horrela da, zagaitiz, kantinek bat bakarrik bat dabe, eta kantinek aldert beti kentotuzu besteran da irule. Beste beti kantinek igual duten ibili bihar. Pisuen min bihar beste egin ez da? Claro. Da, aparejuek eurek zelakoak ziren, astonak? Ba, basta bat, nango basta bat. Lepoan mineal, nango amarre ondo eta gero zestoak. Da, amarru zela zintzen zan? Amarre zintxien beti. Zer gozi? Zintxia gehiten duten, meti tripe beti. Atzean petrala, aurrant etorri ziren, aldaz beno zontzin kokoterante bajaten dakita, eta ontsa. Eta aldatz gora? Aldaz gora aurrekoak, aurretia marretan dakola esolan aurre partian, gogorra dekolo hemen saietzatan aurre partian, marretan dago eta are sujetautzen. Iruriteko kasuen eta bai.